EH Bilduren ikuspuntutik Bilbo hiri abegitsu bat izatea nahiko genuke. Eta ildo horretatik proposatzen duguna, edo gure proposamenaren ildo garrantzitsuena, izango litzateke kulturaniztasunaren bulego bat sortzea, batez ere helburu batekin, pertsona guztien eskubide sozial, politiko eta zibilak bermatzeko, euren jatorria edozein dela ere. Beste alde batetik ere bai, arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako eta elkarbizitzaren eta aniztasunaren aldeko politikak garatzea izango litzateke kulturaniztasunaren bulego honen helburua. Beste jarduera hildo batzuen artean, kulturaniztasunaren bulego honek kudeatuko luke guk ongietorri zerbitzua deitzen diogun horri, ezta? Zerbitzu honek hiriko edozein pertsonek dituen eskubide eta betebeharrak eskuratzeko tresnak eskainiko dizkie Bilbora heldu berri diren pertsona guztiei. Hain zuzen ere, guk identifikatzen ditugun beharrizan nagusienak, izango litzateke batetik harrera eta informazio beharrei erantzutea, hau da, hirian dauden baliabide komunitario guztiei buruzko informazioa helaraztea, pertsona heldu berri hauei, esate baterako non erroldatu, osasun zerbitzuen kokapena, baliabide ludiko eta kulturalei buruzko informazioa, hori batetik, bestetik proposatzen dugu ongietorri zerbitzuaren bitartez harrera protokolo bat egitea. Harrera protokolo honetan parte hartzaile nagusiak izango litzateke eragile sozialak batetik eta instituzioak bestetik. Ondoren, oinarrizko gizarte zerbitzuekin koordinazioa garatuko luke ongietorri zerbitzu honek. Hiritar berriei, oinarrizko zerbitzu hauek, hau da, osasungintza, hezkuntza eta gizarte zerbitzuetarako sarbidea errazteko. Eta gero azkenik, euren lana, ongietorri zerbitzu honen lana, zeharlerro bat landuko luke bi sailekin bereziki. Batetik berdintasun sailarekin, emakume migratzaileen behar espezifikoei aurre egiteko, esate baterako gizarte baliabidei buruzko informazioa eskuratzeko, prestakuntza ikastaroak, laguntza komunitarioa eta baita ere eraso matxistak dauden kasuetan pertsona hauei babesa emateko. Eta beste alde batetik euskara sailarekin ere lan egingo luke ongietorri zerbitzu hau, batez ere doako ikaskuntza programak sustatzeko. Bereziki gurasoei zuzendutako ikaskuntza programak izango litzateke euren seme alabak dagoeneko euskarazko ereduetan ikasten ari diren guraso horiei zuzenduta.